zenbat alditan esan ote dio neure buruari egonari geldi hor. Zenbat alditan esan ote dio neure buruari utzi izan gitarra hor. Baina ezin eutsi luzaroan beti agertzen zara azaroan ta gero diozu ez zarela sentitzen errudu. Sekula zintezen jausi zau, baina bildu nuen estuekin, tazkenean erori nintzen nahi. Dena bildu nuen estu, sekula zintezen jausi zau, baina bildu nuen estuekin, tazkenean erori nintzen ni. Tazkenean erori nintzen ni. Tazkenean erori nintzen ni. Tazkenean erori nintzen ni. Sekula ez berriz erori ni. Sekula ez berriz erori ni. Bat, bi, hiru, lau! Zingirako uretan aspaldira gelditu denboraren hor, baina hoba esanten ditu pasatakoa iragan, esperoan zainet hor kizun orainare bilduta agur baten eman nizun. Jakina da denborak guztia sendatzen du, baina zaida zuzuk orain denbora nok sendatuko du. Nik ere maite
zaitut, baina enago seguru nahiago dut banoa benetan barkai dazu. Nerea Perez eta Narretatik nereala bitu emango diete zure aurrekalariei eta horian dira olari eta zinegoren markatzen dituzten, baina parekotasuna benetan polita eta lehia, borroka oso parekatua. Arraun motxak hartu dituzte, bai, eta hemen dituzu behar zila zantzua ja pasaia eta ja horio 5 minutu eta 23 segundu denbora, ja, horrek 6 segundu gehiago behar izan ditu eta Amabozi, 16 segundu gehiago behar izan dituzte, ondarren jarko. Neske eta parekotasuna luzeantzea baita ziralogan, baina aurrez gatera dira oriotarrak eta orain ikusi beharko dugu. Lehen egin dugu betetzen den eta zerto baizentzia gurutzatuta eta buru ateratzen dion laugarren kale horri orio. Buru da orio. Orain artean ikusi gabeko zer egin Honek hasi bat gaurgatik egin du, eta hori estudiak eba, ea hori nola ea aurrek eta marrera nola ba bere Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren gordailua jarriko nuke. Limoi ondo bat gazia eta gero
bizitzaren armairua lortuko nuke bizi bat etxeko solairu bakoitzean eta